Makailo egin biu, Bizkaitarrera. Hori da, momentu batean nik ere izango ditut osagaiak, hemen ogi lehorra, piper lehorra o zikua zuek esaten zuen bezala, tipula gorrilla, baratxurila, eta bakailua. Lehenengo eta behin, ipiniku kipuli itxigu. Ipiniku kipuli potxetan. Nik zua martxan. Bai. Zua martxan jarri gabe. Bai, zurik ez, alperri gabez. Hori da. Makailo egin zerratxo bat ingu, eta horreta nik uste dut pare bakipula nik usengo diela. Bai. Pasatzen zezten bizkaitar guztiak egiten duzue bizkaitarrerako saltza. Danak berdin ez, baina azkenian, osagaiak ila dana berdinak izan da. Bai, hori ondo sartuta dakazu bizkaitarrak, Betxuz. Bai. Patriotismo. Totala. Bai. Hemendikan gogoratu, etorriko direan Gipuzkoako sukaldariei, bakailua, ez dakit Donostiarrerara, ala Gipuzko erara egin beharko degula, eskatola kompetitibidade hori mantentzeko. Ezta? Zein da nungua da nobia. Hautsa beri miteu. Hori da, bai. Honek apurtxatuan txikitu. Nire izan ezko ere pasu ditu gizuta. Bale. Ez dauzetan larrei pikeu, segero zelan makinati pasau biun, Bai, gero egingo dugu birrindu eta txinoti pasa eta hori dana, ez da? Hor dana, bai. Oso ondo. Zu bestela fenomeno. Zaten dana, etxian da, ez dezu jatetxea eta zure gurasuak ez du jatetxea eduki, baina zu animatu zea, gustatu egiten, da... Bai. Ez gremio gogor hontan sartu zea, ez da? Binke gorra. Daiko gorra, ez da? Bai. Gero guzturik inda gerra, baina... Baina hori jaiegunetan lan egin behar da, eta... Ez da jaiegunik. Hori da. Besti jai daugenien nobera bierrien. Hori da. Hoxe pasten duna. Bai. Hala da. Baina, bueno. Funtzionatzen marin badu etxiak, ondo. Etxiako jatetxiak, Hori da. Bai, bueno, oin... Hemen jarreko, ogi zati bat, saldi esendotzeko bero. Bai. Bai, aukera daola abian zartzeko, eta hola, guk ementxen buelta eta... Bai, ementxen mago dioko hori da. Hori da. Zati errak ekarri dituzue bakailuenak, Bai, edarra di, bai. Eta afizioa eta zeiztarila eta baltzea? Bai, lehen gehiago, oin gitxi. Gero eta gitxio, beti azkenin taberna batek ez da bizten astirik ezetarako be. Eta orduen, gero eta gitxio, lehen oso iztari, gorra edo afizioa ibintzet. Bai, hor, tiro bota eta, Bai. Berakatze, ataloa botako txelu, bai. Bai, ekarri dituzun tipura befortia dabe, de diola, Batzuk, uretan, bizke bihundu iten ditu, piper hauek. Bai, nik uretatik pasau ditut. Pasa. Uretatik pasau eta niku, bai. Bai. Gero bertan usta eta bihuntzie. Hiru piper siku nahi ikusingo dira. Siku edo legor, ez da? Guk piper lehorrak. Hoxe. Zuek zikuak. Eskate, pipak eta kendu. Bai, kendu lazai. Bai, gero nahi hori txinotik anpartza bertan gelditzen dira, baina tokatu ezkeo ez da guztoko ezaten, Ez da bape... Bai, saltza baino lehenotik jo beto da. Bai, kentzia. Bai, azikeratik kendu denak.
indar pixka gehiago emango diot, oiei, bale. Bai. Hola, txik. Zorik. Gatza pixkatxo bat. Gatza pixka gutxi jo, telebizten gabela. Grazia txor. Bai, grazia. Ego tentzilua zer. Ego tentzilua tope. Bueno, tenzinio pizka bida, Bai. Pizkatxoa bida. Hori jo tantakatxo bat. Zagotzuteni. Tosto dikela ondo hau bai. Ni pixket indar gehiago emango diot. Bai. Ego bakailuekin zen, nola ingozu bakailua? Bueno, makailaue, azken momentu, lehenko saltzi ingu, Bai. sendotzen da nahi saltzi eta nahi dugunien, gehiago makailaue bertan ingu, saltzan. Oso ondo. Saltzan sartu eta saltzan bertan, vale. bai. Erki. Nahi sendu edan eta hau makailaue Al tanto, tanto. Bai, Tanto, bai, zeak. hemen grabatzen dueguna eta txarra dana, Dana, Dana. Bai, guk horregatik Hau nik antari uste bai, ondo egin behar badagoela, dugu, Ondo. Listo. Vale. Hau atea, hone atea, nebaren mazu? O sartuko zu, klaro. Bertan, ja. Bertan, Bai. zuzenean, klaro. Bertan ditu. Vale. Hau atzea. Bai. Eta hoan pake-pakean saltza egiten utzi, ezta? Bai. Pixka tapatu ingoet, ziritzen zazu, tapatu? Bai, o... bai, alda bai. Bai, Tapo alda eta bai. ur pixkatola gaitzen diozu salda hola, hola xe? Ez, ardau zuri apertxo bat igual botako zegoen. Vale. Untxe igual, Ekarrikoet, zula zai. vale, oso ondo. Banator Jon, hemen txen, ordua. Oso ondo, bota Neu txorrozta botako derroa. zuten. Eharra. Listo? Listo, Venga, vale. oso ondo. Oso ondo. Beldurria da. Eta bilurrik. Bueno, oin hau, igual tapo Vale. ingo pizkatxo baten, ezta? Bai, Eta tapatu, tapatu. jarraitu daizela bihuntzen, Vale, mentxe eta merkameka, tapa. hipersiko be doila. Vale, hola xe, lasai utziko Bai. deu. Eta gero, Hoxe. beti bezala, birrindu eta txinoti paso. Hoxe. Saltza fin-fina atea, eta gero Bai, bakailoak eta gero ja, jarraitu. saltzi behin kasulan dugunien, ja, Vale. ja berrin jutetana, makailogue bertan ingu eta kitxo. Vale. Ez dago besterik. Zeiton gatoz. Honek itxura harra daka, Badoia saltzi ez da? Bai, Bueno, kolori ere bai, bai, bueno, berrin joan ju, gero txinoti pasau, eta hau Eta prest gero, dago. hori, Bai. berriz irakin, hori Bai, irekin behar du, bai, garrantzizkoa da, kolori barrio Bai, berreskuratzeko. berreskuratzeko, Bai, oso ondo. orduen, oin, Teknika ona, teknika ona. makailaue, Bai. jarriko bertan, Hola xen. bai, hola xe, Vale. dauna moduen, Bai, eta denpora gitxi zen, bai. Tapatu zien naizu, hola xen utziko. bai, pizkatu baten tapo ingo igual. Tapatu, vale. Bai, segundutxu bat, Bai, segundutxu hartu izan da Perfecto. temperatu eta gero, Vale. asti bineko zue, bai. Gutxitxo Eta- saldori. daula, astiro, daula. Bai, Suabe, bai. Bai, Gero altzeko gutzeu, hartzear napurtxo bat, puntue. Vale. Bale, ba. Bai, Aizu eta agitatu nahi dizut lehen osagaietan ogila, Bai. itxura hor, eharreko ogila. bai. Eta zer da, hau jatetxean erabiltzen duzun ogila Bai, baita ere, jatetxeko o? guize, bai. Isurtzan ituzko, garatetarrak. No, bai. bera, lasai, nola, nun? Isurtza, Izurtza. isurtza. Bai, pentsatu Durango zut- eta Mañaria bilartio. Hori da, bale. Bai, egiten dozko guize, Isurtza. garatetarrak, eta Bai. hoxe bat, guztiok ezabildu hau, jatetxin hau guize, bai, baserre Vale. guize, oso gozue. Eta hori zer da, herria ez da, da... Bai, herria da, bai. Izurtza, bai. Barkatu, bertako behin, baina... Kontuko zu? Konterri hor, Ez besterik. guan behiterri Bizitan jomordetela gundu zu, nika. ja. Bai. Bai, bai. Bale. Beti ikasten dela, eta batzutan, bola hontan, aige ikasten, nola izaten dian, igual barazki desberdinak, euskeraz, da horrela, Bai. ez? Euskera barrian ez, baina, bueno, euskeraz gutxienez. Bai. Eta momentu honetan, herriak ere bai. Claro. Ezta? Claro, Nola ez zen dago. herria, astu zehatu. Isurtza. Izurtza, bale. Bale. Gero daztatuko ez saltza honekin, Claro. Ez astu. Bien. Bueno, Bueno. nik uste dut, Bai. este minututxu baten, Tapatu berri zen? Beste pixka? Ja, oin nik uste dut, ja, koloretxo hartu Bai. da, ikustu zu, ja, zuritzen hasi dela beren baporretan, ja. Bai. Orduan beste pixka. Baporretan, ja, eta bai, minututxu bat, badao, Da minutu bat. Tak. listo. Bai, askotan minutuak ze importanteak izaten Bai, diren, oso, Hori da. oso. Bere puntu harrapatzeko. Tak. Ba, sortu arrainekin. Bai. Eta gero pasatzen da nien, minutu bat abi gehiagire. Bai, hori da, arrainek ez. ez dugu erremisorik, Oba da, Hori da. pixka gehatu egila gordin puntuen, Hori da. ez da egila paso baino, Bai. ze... Eta aragilekin baitare. Claro, Batzuta minutu bat bai. falta, baina pasatzen da nien, uf. Dana pasatzen da. Hoxe, Kalitatea eta dana. minututxu bat asko da, bai. Listo, minutu Bai, pasada. ya está. Venga, ba. Listo. Vale. Rasillo bat, hola, konsideratzen zu? Bai. Hola. Bai. Arra, rasilloa, Bai. Bai, haukin goitu 400 gramo inguru. Bai.
zilori osoikan ondo Tarra, jateko saltza horrekin, Bai. zarrera pixkat motxa, o iaia batez. Edo balinti egin behar. Hori da, bueno, valentia bai, kapasidadia. Hoxe. Bien, bueno, ba, orduen. Vale. Ja, enplatatu ingo altzu? Bai. Bale, ba. Hola, bueltat ez eman gabe, hola xen? Hoxe, bai. Bale, enplatatzeko Bai. orduan, a ber, Eno ya salin bezaltzari botaten. azala gorutz beru, gorutz. Gorutz. Bai. Hor kontura die, beti da hor, Bai. Dilema Horatik bada hor galdetu, asunto bai, hortan, hori da, baina, bai. Zu gorutz. Ben pixkate, kutsare bat ekarriko xuet, dotore, Bai, inberdai? igual hobeto bai. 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 Hola xen, hola. Dotore. Goitikan. Baina erakusteko moduan, bai, hori da. Azala biztan gatu egin. Bai, pixkat saltzakin gozatu, baina gero azala Bai. ikusteko moduan. Inguruan. Zura ze iskinoko jek papel bat egin garriko ditu. Pasako zuen Bai. Entzun ingotzat, pixat, holan goratxo altzakot. Hola, bultan Zabor gauzut, horiek, bai. hor, lalkargen, lasai. Hola, vuelta, hola. Bueno, pixkat bai, baino asko. Bai. Pultzu diga apurate eskaz gabiz, Listo. Nik uste hori jaen, ikudala. Vale. Zortan kubridu. Mintxe. Bai, papel pixkatu. Batea garbitu. Eta listo. Vale, honekin. Hoxe. Tak, txukunz. Bueno, ondillenik papelekin kenduko dut. Hau, tanto la ondilla data. Ba, nik usten dut, listo. Vale, bueno. Bueno. Horrekin kendu zuzu. Ondo da. Hori bera. Beha, txukunen azkenian. Hoxe, lantrapu puntatxuaz, Bueno, alderdion, hola. Hola, txik. Azkenian, Ba, beira, gaurko lehen da biziko platera, prestatuta. Ni destatzeko prest, baina itxerno momentu batian, azken ukituak izan, eta listo, dana martxan. Baratxuria, tipula gorria eta piper lehorra oliotan erregozi. Ogia zartagian gorritu eta barazkiei gehitu. Ardo txuria gehitu. Bakailau zati eder bat saltzari gehitu. Jon, dastatzeko prest.